Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Sailak musikariak ikastetxean programa bertan behera utzi du. Jarduera horrek hainbat musikarik ikastetxeetan emanaldiak egitea zuen oinarri eta euskararen transmisioa sustatzea zuen helburu. 4 urtez egon da martxan eta adibidez iraganden kurtsoan 30 musikarik hartu dute parte 54 ikastetxeetan eta A eta D ereduko ikasleen aurrean 176 emanaldi egin dituzte. Puntako sortzaileak dira, musikari ezagunak ikasleetara beren ezagutza eta bizipenak partekatzera joaten diren profesionalak. Gainera, musika jotzen dute programaren funtsa kontzertu ez harago doan arren. Euskaraz artistek sorkuntza prozesua nolakoa den erakusten dute. Gainera, hezkuntza komunitateak esan duenez, programa erabat arrakastatsua izan da, helburu pedagogiko guztiak bete baititu. Berau kentzeko erabakia hartzeko orduan ordea, Carlos Jimenoren sailak ez ditu profesionalen iritziak kontuan hartu. Proiektuak kudeatzen zuen enpresari erabakia jakinarazi diote eta kito. Labek eta Estelasek erabakia atzera botatzak sigitu dute horrela. Atzo Euskadi Irratiak galdetuta sailetik azalpen ofiziala prestatzen ari zirela esan zuten, baina azalpena ezen iritsi. Adierazi zutenez musikariak ikastetxean programarako dirua beste nonbait inbertitzea erabaki dute, beren esanetan kurrikulumarekin zerikusia duen jardueretan. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsita gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan kultur hezkuntza hizpide. Izan ere, Nafarroako Gobernuaren Hezkuntza Departamentuak 2018an abiatu zuen musikariak ikastetxeetan programa 14 eta 18 urte bitarteko ikasleen artean euskara eta kultura bultzatzeko helburuarekin. Joan den ostiralean baina egitasmoa eteta erabaki zuen Nafarroako Gobernuak aurrez inolako azalpenik eman gabe. Antolatzaileek jakinarazpen bat jaso zuten posta elektronikoz. Akorde segida bat. Eta honen gainean, hasten naiz improvisatzen. Mamuak kanpoan utzita. Irentxinuen. Beraz, imaginatu, oso aberasgarria da eta oso pozik egiten dugu, baina era berean nekatu dezake. Batez ere, astelenean berriro gure eguneroko lanera itzuli behar dugulako. Eta ez nintzen gai gertatzen zitzaidan norri hitza jartzeko, imaginatu aldozue, ez da? Empatizatu aldozue horrekin. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Eta horren gainean, normalean, tarareatzen hasten naiz edo erdi inglesaz abesten. Trakets dantzan, ezin ikaz, haren dantzan. Gauzak horrela kulturarloko kontuekin jarraiki, Euskal Herria Zuzenen Festivalako 27. aldia izango du asteon eta hori izango da Irisarrin egingo den azkena. Antolatzaileek atzo iragarri zutenez, datorren aldia beste nonbait antolatuko dute, esplikatu dute, oraindik ez dakitela zehazkinon egingo den, baina ziurtatu dute Euskal Herria Zuzenean festivalak segituko duela. Edonola ere, igande iluntzean ailegatuko da Irisarri benetan agurtzeko tenorea, 27. aldia bukatzen denean, azken aldiek berez duten zerraraz, bihar hasiko da jaialdia.
Bestaldetik, Leioak kultur eskaintza zabala izango du uztailean ere, uda garaiko eguraldi onarekin batera, kalean zinemaz gozatzeko aukera egongo da eguzkia joan eta egunak argitzen uzten duenean. Leioak kultur eskaintza zabala izango du ere uztailean. Udagaraiko eguraldi onarekin batera, kalean zinemaz gozatzeko aukera egongo da. Eguzkia joan eta egunak argitzen uzten duenean, gaueko 10 eta 4 hasiko dira emankizunak, guztiak musutruk. Uztailaren 7an Elgara Mauriz filma ikusteko aukera egongo da. Mauriz Flickcroften benetako historia legia. Ilaren 14an Sable Hortz kapitaina pelikula ikusteko aukera egongo da. Kondairak dio badera nonbait, almen berezidun diamante magiko bat. Hilbetearen argiak ukitzen duenean, bere jabiaren desioak betetzen omen ditu. Sable Hortz kapitainak anker eta beldurgarrienak bere ontzia urrez eta bitziz bete nahi du. Horrez gain, uztailaren 12an, La Ciudad Perdida izeneko filmaz gozatzeko aukera egongo da. Loreta Azage eleberrien idazle distiratzu eta apur bat hauskorraren ibilbide literarioa abenturazko eleberri romantikoen ingurukoa izango da pelikula. Eta hilabete bukaeran, uztailaren 28an, Rabbit Comedy pelikula ikusteko aukera egongo da. Marrazki bizidunen luze metraiak, mazten abenturak azaltzen ditu. Berak eta bere lagunek nork bere superboterea aurkitu beharko dute. Paskoa babesteko. Beraz, Leioak batez ere zinemazkaintza zabala izango du, eta informazio guztia kulturleioa.eu atarian dago eskura. Gaur gaueko 10:00 ordea itzordua dugu pantailan aurrean musika zuzenean saioa ikusteko ostegunero legez, bada aurrerapenekin parkatu, kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi saioko burua, eguerdion. Opa, eguerdion. Tira, asteko konta iguzu, Koldo, nondik ibili zara gaurko saioaren grabaketetan eta norekin? Gaur gaueko saioa grabatzeko Iruña zaharrean izan gara, errepide hartu eta bertara joan ginen, balerdi taldearekin hitzordua egin genuelako, beraiek agertokira igo baino lehenago. Ez izan nahi bilbide luzteko taldea badugu balerdi, zer azpimarratuko zenuke egin duten bideaz? Taldea 80. hamarkadaren hasieran hasi zen musika jotzen, aro ezberdinak izan ditu, lozorroak ere tartean, eta esan daiteke Euskal Herriak eman duen talde politoitako bat dela balerdi olerdi ez. Kantu goxoa jotzen zituzten, pop melodiak, eta esan daiteke inguratuta gauden musika eran artean zerbait berezia. Ordea, musikalki zein litzateke taldearen deskribapenik onena, Koldo? Hoxe da, aipatu dudan bidetik, ez? Musikalki power pop giroetan dator honako taldea, hau da, gitarra garbiak, melodia askoko hitzak eta ahotsak, eta kantu goxoak azken batean, ez? 80. hamarkada oldarkorra izan zen, 80. hamarkadan ere bestelako gir indartsuak ere batu ziren, eta hala ere baziren taldeak bestelako gauzak egiten, ez? Euskal Herrian pop musika inoiz ez du arrakasta askorik izan, garai batean Itoizen isla da egon zen, edo Jotakieren garapena ere aipatu dezakegu, baina geroztik pop doinuak ez dute bestelako jarraitzaile askorik izan, ez? Eta balerdi izan da talde horietako bat, sakonduara musika hildo horretan. Horri helduta beraz taldeak 8 urtez iraun zuen? Halaxe da, 2 aro izan zituen taldeak, 1991 ingurutik 2000 urte ingurura izan zen lehen aroa. Oso aro polita izan zen, potentea, 3 disko argitaratu zituzten denbora tarte horretan, eta dozenaka emanaldi eskaini Euskal Herrian zehar. Gero, 2. aro bat izan zuten, 2012 urtetik aurrera. Bai ez, eta orain ordea zer da bilte eskuen artean, Koldo? Hoxe da, 2012an taldea berriz ere eratzen da, taldeko kide batzuk aurrera egitea erabekitzen dute, eta bide horretan taldekide aldaketa batzukin balerdi sortzen da berriz ere. Taldeko sortzaile izan ziren Toño Muro eta Zara mantentzira taldean, eta gaur egun horiekin batera Peti gitarretan eta Angel basuan topatuko ditugu, laukote moduan aritzen bai dira. Esan bezala talde interesgarria da, berriki kantu batzuk argitaratu dituzte, 2 formato digitalean eta beste 2 EP formatu ederrean Gorzigularen babesean. Eta zer dakarte disko horietako kantuek?
Mantentzen du balerdi izan denaren isla handiena, ez? Kantu gozoak dira, berriz ere errepikatzen dira beraien kezkak eta beraien inguruko gogoetak, Iruñari buruz asko hitz egiten duen taldea da, rockari buruz ere asko hitz egiten taldea da, eta kantu hauetan, disko txiki honetako kantuetan, kezka horiek ere islatzen dira. Eta izango dugu aurki taldea ikusteko aukerarik? Bai, alaxe da, asteburu hontan, zuzenean ariko da taldea, Erratzun, Nafarroan, Zubipunta ostatu ederrean, hor tauleratuko dute disko txiki hau, eta nik uste udako sasoi honetarako, talde ezin hobea arrats parte batean, zerbeza batzuk hartu eta zuzeneko rock musikaz gozatzeko. Horrela izanik orduan data eta itzordua puntatuta, gaur ere pantailen aurrean, 10:00 saioa bera ikusteko. Eskerrik asko, Koldo, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Eta kultura arlokoak ala, gizarte arlora salto, atzok egunari erreparatuko diogu jarraian izan ere berriro ere LGTBI mugimenduak kalera jodu ekainaren 28 eta arrotasuna eta komunitatearen eskubideak aldarrikatzeaz gain 2 mezu nagusi plazaratu zituzten atzo. Erakundeek bultzatzen duten zuriketa arrosa salatzea eta fasismoaren oldarraldiari buru egiteko beharra nabarmentzea. Da San Martzial eguna bihar ospatuko dute egun handia Irunen eta Alardean. Aurten berriz ere desfile baztertzailekoek ukatu egingo diete emakumei soldadu ateratzea. Alarde parekidean izango dute horretarako aukera ordea. Alabaina ari entzungor egiten jarraitzen du Jose Antonio Santano alkateak, behin baino gehiagotan eskatu dioten arren, aurten ere Irungo udalak ez du bere gain hartu desfile antolatzea. Urte luzez eztabaidatsua izan da Alardea Irunen eta Hondarribian, herria bitan banatuz. Ostiral honetan egingo da Alardea Irunen. Hori ala entseguak egiten ari dira Alardearen aurreko asteetan dena ondo joan dadin egun handian. Bada Alarde parekira den juntak adierazi du ostiraleko entseguan gertatutakoa. Irun erdian, entxeguen amaieran, txilibitua jotzen ari ziren emakume gazte batzuek San Juan plazatik alde egin behar izan zuten. Zergatik, entxeguan zebiltzan hainbat mutil gazte oldartu egin zitzaizkielako. Joan daitezela oihu egin zieten plaza jendez gainezka zegoela. Alarde parekidaren juntak elkartasuna adierazten nahi izan die kanporatuak izan ziren Andrei eta jai eremuetatik kanpo uzten dituzten gainerakoei. Horrelako jarrerek naiz eta jakin gutxiengo bat baino ez dutela ordezkatzen gizarte gisa kezkatzen eta interpelatzen dituztela adierazi dute. 2023 honetan ere 2 desfile egingo dira Irunen, Andreak baztertuko dituztena eta parekidea. Baztertzailea parekida baino handiagoa da eta udalaren aldetik babes zabalagoa jasoi du. Alarde baztertzaileari alkatek beti egiten dio harrera, parekideari aldiz inoiz ez. Alarde parekidearen antolatzaileek urteak daramatzate udalari eskatzen desfilaren antolaketa bere gain har dezala. Udalak ordea bestaldera begiratu die beti. Arrakalak dira oraindik Irunen.
Parisko Aldirietako Nanterre hirian auto bat gidatzen ari zen 17 urteko gazte bat tiroz hil zuen atzo Frantziako poliziak eta agente bat ikerketapean dago. Gertatutakoak istiluak eragin zituen atzo Nanterren eta Parisko Aldirietako beste hiri batzuetan. Frantziako barne ministroak Twitter bidez jakinarazi duenez, gaur goizaldean ere jarraitu dute protestek eta gutxienez 150 lagun atxilotu dituzte. Adierazi duenez, istiluei ausardiaz aurre egiten dieten poliziak eta suhiltzaileak babesten ditu. Gehituta lotsa izan beharko luketela lasaitasuna hautatu ez duten horiek. Frantziako poliziako agente bat atxilotuta dago ikerketapean homizidioa leporatzen diote 17 urteko gazte bat tiroz hiltzeagatik. Motoan zihoazen polizia hori eta bere kide bat eta fiskaltzaren arabera agente horrek argudiatu zuen hasieran tiro egin zuela beren osotasun fisikoa arriskuan ikusi zutelako. Sare sozialetan zabaldutako eta AFP berri agentziak egiaztatutako bideo batek ordea bertsio hori gezurtatzen du. Frantziako gobernuak auzitan jarri du gainera polizia horren jokabidea. Elisabeth Bornen ministroak atzo esan zuen esku hartze hori argi eta garbi ez dela engaiamendu arauen araberakoa izan. Bigarren eguna da gertatutakoak istiluak eragiten dituena. Lehenbizikoan 31 lagun atxilotu zituzten eta 40 auto baino gehiago erre zituzten protesta egin zutenek, baita obretako makinak ere. Lehenbiziko istilu gauaren ostean Emmanuel Macron herrialdeko presidenteak lasaitasunera deitu zituen herritarrak eta hildakoaren familiari babesa eskaini zion. Eta honekin ekonomia arlora salto, kontsumoa hizpide, etxe bizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuaren erdia dira. Eustaten arabera, etxeetako batez besteko gastua 35.455 eurokoa izan zeniaz, 2021 batean, baino 7,5 gehiago ostalaritza gastuak handitu ziren gehien. Etxe bizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuaren erdia direla ondoriztu du Eustatek. Etxeetako batez besteko gastua 35.455 eurokoa izan zeniaz, 2021 batean, baino 7,5 gehiago. Izan ere inflazioak goia jo zueniaz, eta horren pisua nabaritzen da familien gastuan. 2022an garestitu ziren gehien energia eta elikagaiak, eta bi horien gastua etxeetako aurrekontuaren 50,5 izan zen. Eustatek emandako datuen arabera gastu nagusia etxebizitzari lotutakoa da. Hipotekak, alokairuak eta ura, argindarra eta gaza ordaintzeak jaten du gastuaren 1,35. Eta haren atzetik daude elikagaiak 1,5,5. Eta ostalaritza da gasturik handienetan hirugarrena, 1,11,1. Eta haren atzetik datoz garraioak 1,9,7. Lan gatazketan ordea Bizkaiko ostalaritzako langileak grebara deituak daude gaurko eta biharko hitzarmena berritzeko negoziazioen blokeoa gainditzea nahi dute sindikatuek. Frantziako Turrabilbotik abiatu aurretik sektorea guztiz gelditu nahi dute. Bizkaiko ostalaritzak greba eguna du gaurkoa ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lan ustera deitu dute alegia. Da, egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu eta ebai egungo gara taldeak dauden hoteletan. 2020tik dute lan hitzarmena berritu barik eta patronalekin edukitako negoziazio mailek ez dute korapilo askatu. Negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen du eta grebaren aurrea bizuaz geroztik Bizkaiko Ostalaritza elkarteak ez du mugimendurik egin. Otsailean negoziazio mailaren azken bilera egin zenetik ez da beste bilarik deitu. 3 urte daramate soldata igora barik eta denbora tarte horretan KPIa 12,9 igo da. Egoera horrela, bieguneko greba deialdia egin dute eta hotelez hotel protestak egingo dituzte. Beste behin ere salatu dutenez, sektoreko enpresek beren irabaziak handitu nahi dituzte sektoreko langileen sakrifizioaren kontura. Eta ikusi dugu denbora honetan KPIaren 1,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen prezioak 1,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen enpresek beren irabazi marginak handitu nahi dituzte. Beste behin ere langile klasearen kontura. Sektoreko enpresak estutu egin nahi gaituzte COVID faktura ordaitzen amaitu arte. Ez dugu onartuko. Guztiok ezagutzen ditugu sektoreko lan baldintzak zein diren. Eta baldintza horiek ez betetzea ere ez da arrotza biztanleriarentzat. Bestelako lan gatazkekin jarraitzeko berriz Gasteiza joko dugu orain bertan baita Nerea García kazetaria. Kaixo Nerea.
Eguerdion, Karol. Tira, lan gatazkez gabiltzala, LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan gaurko eta biharko lan hitzarmena berritzeko negoziazioen blokeoa salatzen dabiltza, ezta Nerea? Hala da, bai, greba deialditan salatu dute aurrekoetan bezala 1.000 euroko soldatak eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek nahi dute Bizkaiko erresidenteetako langileen baldintza berberak izatea. Ostegun honetan mobilizazioa egin dute plaza berritik eta ostiralean Albertiak kampus egoitzatik. Berriz gaude kontu berberarekin, aurreko hilabetean greba egunak ere ditu genituen, eta arrazoia berdina da. Mahai negoziatzailea blokeatuta jarraitzen du, martxoaren 15ean entregatu genuen gure azken propuesta, gure azken plataforma, eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. Greba deialdiekin behin eta berriz esan zaie ere erantzun bat nahi dugula, beraiek esan zuten egun gutxi barru edukiko genuela erantzuna, eta oraindik jarraitzen dugu, hori, ez dakigu oraindik zergatik bi hilabete eta erdi igaro diren, eta ez daukago erantzunik, eta mahai negoziatzailea blokeatuta jarraitzen du, eta hemen gaude ea desblokeatzen den, ea enpresak ere beraien etekinak banatzen dituzten, eta langileen baldintzak hobetzen diren ere. Ordutik ez dira bilerarik egon, interpelazioa behin eta berriro egiten da greba deialdiekin batera, baina ez dago inongo mugimendurik euren partetik. Hemen interpelazioa alde batetik patronalari egiten diogu, baina bestetik instituzioei ere bai eurek bai erantzunkizuna deukielako sektore honen langile hauen lan baldintzen hobetze horrekin, eta inongo mugimendurik ez dago. Gai zaldatuta berriz, aipatza dugu Nerea nola EAeko lehen esnebei baserri hezigarria Oiardon dagoen Araban, eta bertako familiak bere baserriko ateak ireki dizkie herritarrei helburu batekin esnebei baserrian egiten den lana ezagutzera ematea. Bertan izan zarete zuek ere, ezta Nerea? Bai, baserriak 5 ardatz nagusitzen ditu: animalien ongizatea, jasangarritasuna, baserri familiarra, ekonomia zirkularra eta teknologia. Oiardon kokatuta dago, eta ekimen honen helburu nagusia da esnebei baserrian egiten den lana ikustaraztea. EAeko lehenengo esnebei baserri hezigarria Araban kokatu dute. Leire Zaezek, 32 urteko emakumeak, eta Jonek bere anaiak gurasoen gandik eta aitona monen gandik ikasi dute nola zaindu, elikatu eta jetzi behi bakoitza. Gaur egun Oiardon duten baserriko ateak ireki dituzte umeek eta nahi dutenek bertan zer nolako lan egiten den ikusteko. Baserri familiarra, ekonomia zirkularra, animalien ongizatea, jasangarritasuna eta teknologia dira baserri honen gidalerro nagusiak. Bueno, hezigarria izan daiteke, esaten dugu horrela, umeek pizkat ikusteko lana dagoela hemen. Ez da bakarrik esnea gestarena, garrantzitsua dela, baina bai guzti horren atzean dagoen guztia, baserritarrak egiten dute lana, hori bai da garrantzitsua, eta esaten diegu landa guztiak zaintzen dizkigutela. Igual udari begira orain zuten arrisku eta sasiak kentzen dizkigute, zuteik murrizten dira, beraz da pizkat hori barneratzea pizkatxo bat umeei eta datorrenari pizkat kontzientziatzeko hori dagoen, atzean dagoen lan guztia, gero bai familiak egiten duten, bai jateko, prestatzen dituzte larreak zaintzen dituzte, prestatzen dituzten bitartean, da pizkat hori, haiek ikusteko dagoen lana, guzti horren atzean dagoen lana. Arabako Oiardo herrian dago Kaiku baserria kokatuta, Altubeko ordainlekutik 7 kilometrora. 80 hektarea instalazio espezializatuak eta 60 behi ditu. Familientzako eta ikastorentzako ireki dituzte euren baserriko ateak. Bertan ezagutuko duten nola ekoizten den 0 kilometroko litro bat esne. Nola hartzen duten
esnea behietik. Robotak, zeni ez nekien, uste nuen zen ikusi ditut bideoak, atera zirela jendea holan eta ez nekien ja hain aurreratuta zegoela baserriak. Nik ez nekien txutxeak ematen dizkioren. Ni 24 gradutik goia eta ezin dutela egon. Eta ez nekieni osten dutenean esnea, beroa ateratzen dutenean, bero hori erabiltzen dute behientzat ur beroa edateko zergatik, ez zaizkio gustatzen urrotza. Konexioarekin bukatzeko berriz Araban garela politika ardura salto nerea, ez ustekorik ezean Ramiro González jeltzalea izendatuko dute gaur arratsaldean aldu nagusi gisa astelenean EAJak eta PSek akordioa sinatu eta gero. Hala ere ez da postura aurkeztu den bakarra. Hala da, bai, Eba López de Arroyabek EH Bilduko hautagaitzak bere hautagaitza aurkeztu du gaurko investidura saioan bere hitzaldiak, hasiera eman dio goizeko saioari, eta ondoren Ramiro Gonzálezen txanda izan da, hirugarrenik oposizioen taldeen txanda izan da. Arratsaldean bozketa egingo dute eta bozketa horren ostean ezustekorik ez badago Ramiro González izendatuko dute ahaldun nagusi. Bestalde, astelehen honetan EAJak eta PSek akordioa sinatu zuten Arabako Foru Aldundian. Aurreko bi legegiltzaldietan bezala, gaur sinatzen dugu akordio honek berresten du Arabako gizartearen anistasunen dugun konfiantza, ziur gaude politika dela tresnarik onena, espazio publikoan bizikidetza antolatzeko, ongizatea eta gizarte kohesioa bermatzeko, berdintasunerantz aurrera egiteko eta justizia soziala babesteko. Larun batean Bilbotik abiatzeko Guaden Frantziako turrean parte hartzekoak dira Peio Bilbao eta Jon Izagirre euskal txirrindulariak, eta laster horretara joko dugu lehenago Nerea agurtzeko. Eskerrik asko Nerea eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, aio. Eta horixe esan bezala, geroz eta gertuago dugu Frantziako turra. Eta aipatu txirrindulariak bat egin dute gure eskuren Euskal Herria mundura, Euskal Herriak erabaki ekimenarekin, eta herritarrei dei egin diete zaleak errepide bazterretara ikurrina eskuan ateratzera. Mundu mailako kirol ekitaldi bat izanik, turrerako ari da prestatzen gure esku erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika. Egunotan 60.000 ikurrin banatzen ari da, erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria munduan zabaltzeko. Dosierraren helburua da, kazetariei aurreratzea modu oso bisualean, zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia, eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna. Txirrindulari famatuen aurkezpena. Turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak. Kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia.
Eta horrela iritsia gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Turraizpide izango dugu Usoa Ostolaza txirrindulariarekin batera. Beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Amabiterriak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Usoa Ostolaza txirrindularia, gaurkoz Laboral Kutxako kidea, ondetorri gurera. Eta tira ez, egin dituzun azkenei erreparatuta hasteko, elite mailako errepideko Espainiako txapelketan 6. amaituta, ez? Kristolako, arrakastatxua izan da 6. eta Euskal Herriko kide bezala kristoneko marka guretzat, zer suposatu izan du zuretzako? Bai, egia esan, nahiko pozik nago lortutakoekin. Hala ere, azken talde guztian lanan emaitza da, ez? Baina, egia esan, igual beste helburu batzukin gindoazen Espainiako txapelketara, eta, igual nahi genitun helburu horiek ez ditugu lortu, helburutako batzuk bai, ze Idoia Eraso eta Eneritz Badillo 23 urte zazpiko kategorian oso ondo ibili dira, kronuan, erlojupekoan Idoia Eraso irabazizun eta Eneritz 2. postuan
hirugarren postuan markatu gelditu zen, eta rutako lasterketan berriz, errepideko lasterketan, Eneriz Badio lehenengo postuan, eta Idoia Eraso bigarren postuan. Orduan, alde hortatik taldean helburuak bete ditugu. Baina egia da, errepideko lasterketa dagokionez, gure helburutako bat bazan, garaipenetik gertu dotia, edo pixkat karrera zailagoa jartzia mabi batei adibidez, edo gure pixka buruka hortan gehiago ikustia. Hori ez lortu garren, nik uste niko talde lan honain genula, eta alde hortatik guztu gaude. Esan genezake bintzat txirrindularitzan, Euskal Emakumeen Partei badagoela osasun ona? Bai, hori bai, eta gero ez da gehiago gaina, osak. Gainera ere aipatzea, txirrindularitzan duzun ibilbidean markarik onena azken itzulian egin zenuela, horrek ere zer usten du agerian? Bai, itzulegia esan asko gozatutako lasterketa bat izan zen. Beti da berezia hemen etxeko errepidetan lehiatzia eta gaina olako lasterketa garrantzitsu bat izanik, oraindik eta gehiago. Eta bai, guztua bertan gozatu eta disfrutatu dagoakin, da lortuako emaitzakin, eta bai, esango nuke aurtengo igual nire kasuan lasterketa borobiena itzulia izan dela. Bai, ez da, gainera, triatloiak egitetik bazatu zela, oker ez da nahi, nola alako aldaketa edo? Bai, nahi orokorrean kirola beti da gustatu izan zait, txikitatik kirol ezberdinak probatu ditut, eta, triatloia izan da baina arteko nire kirola, urte asko eman ditut triatloian lehiatzen, da duatloietan bai, eta, ezkerreko sorbaldako lesio baten ondorioz, operatu egin berri izan zidaten, eta horren ondorioz, igeri denboraldi batean ezin unin, eta, beti dani, igeriketan lehiatu izan da txikitan, atletismone bai, baina txirrindularitzan, enun inoiz lehiatu. Orduan, momentu gokia irutu zitzaiten, igeri ezin une ezin, probatu ingo pixka bizikleta, ez? Eta pare bat karrera probatu nituen Zarauztara taldeakin, eta hortikan etorri zen beste talde batzun deia, horietako balda Oralkutxa taldeana, eta animatu nintzen probatzea, eta azkenean triatloia momentu zalde batea utziet, eta hain guztiz bizikletan zentrautan hau, eta oso posik, oso posik. Zarartuako erabakian, ala faltan botatzen duzu oraindik ere triatloian aritza? Egia da, oain Zarauzko triatloia bain dala gutxi izan dela, eta ni Zarauztara izanik, olako lasterketak ikuste ditutenen inbiria handia ematit. Hori ezin ditukatu. Baina oso gustuan hartutako erabakiakin, enaiz inundik inoa da mutzen, da momentuan nire bizitza ikustet bizikletan zentratuta, oain, eta etorkizun hurbilean, eta noski alik eta urte gehien nahiko nituzke kirolontan pasa. Eta gero betire etorrikoa etorkizun batian, etorri berbau berriz triatloira itzultzeko momentua. Eta oin txirrindularitzan buru belarri zabiltzala, badaukazu alako asmo handiko erronkarik markatuta zure buruari? Bai, hau nire 3. denboraldia da txirrindularitzan, eta Laura Alkutxa taldean, eta egia esan urtez urte gozta hobeto ikusten naiz, gozta gehiago naiz kirolau barrutik ezautzen ez, eta hobetzen, gauza asko dazkatu haindeko hobetzeko, baina ikusten naiz pixkanaka aurrera poso txikiak ematen nahi naizela, eta betire hobetzeko dakasun bitartian, horrek eusteizu motivazio hori ez, beti dakazu helburu berrin bat buruan, beti dakazu zer hobetu, eta hori den ere ustez motivazioa mantentzen laguntza izuna, eta orda noski dazkat, helburu asko dazkatu hain betetzeko, eta gogoa etzai falta, ez. Bai, ez, eta gainera hasieran aipatzen genuen, ez, lasterketa horren baitan ez nolako nivel ona badugun, ez, Euskal txirrindularietan sartu zinenetik, ez, hiru denboraldia aipatu dituzu, baina tira ez aldaketarik nabaritu duzu, ez, panoraman orokorrean? Bai, aldaketa handia izan da. Hori izan eten bezala unere 3. urtia da, eta egia esanik, Laura Alkutxa taldea bakarrik ezautu bete ez, barrutik, baina taldea beak, izugarrizko aldaketa eman du azken urteetan, ez? Ni naiz eta 3 urte bakarri jun, aldaketa handia ikusiet, sartu nintzanetiko hain arte, eta ez bakarri gure taldean, orokorrian, neskan txirrindularitza aurrera pausa handiak aida ematen, egia da aldaketa handia eman beharra zula, orokorrian neskan kirolak,
eta bide hortati doa, oraindik nire ustez ikaragarri da hoiteko mundu hontan, ez? Gauza asko daude hobetzeko, baina hori, izan dut bezala bide honetik doa, eta gure taldea bezalako olako taldean ikuste berdiala, ez? Eta markak, babesliak, kirol honegatik kirol honegatik, o batez neskan kirolagatik orokorrean, ez txirrindularitzan bakarrik, orokortasun batian neskangatik apustuen goen babeslia berdia, ze azkenean babeslian bidez itegue taldeak aurrea, ez? Hemen, diru gabe, ezin dia gauzak aurrea eraman. Orduan, garantzitsua da, edo telebistan aldetikan, telebistak ebai, azkenen bizilia hori ematia, ez? Neskan kirolai, eta oain arte nahi jende asko esatezin, mutian txirrindularitzak espektakula handieka ikusteko orduan, ez? Jende asko jarraitzeu. Neskana, baina neskana zenbat ikusi ez ere bai, eta egia da ere bai, asko edala hobetzen azken urteetan, eta neskak goztak gehiago daude kantia ez, eta horrek kalidadea ere, itegu gehiago izatia. Eta oain janeskan lasterketak gehiago idia retransmititzen telebista bitartez, eta jendeak zede, ostras, nun espero, hain beste engantzatuko nintzen neskan karrereta ez, o hain politak izango zeanak ikusteko eta egia da. Orduan, zanetan bizela, pixkanaka bide hortatik goaz, eta pozik. Gaur-gaurkoz txirrindularitzaren ekosisteman ez bi parametro horiek argi agertzen direla ez, nesken txirrindularitza bera eta mutilena, hala ere ez, norke, aipatzen zenuen ez, babesleak falta direla, baliabide aldetik, eta zeinek du horren ardura, edo ez dakit baden eskatzerik baita ere ez, erakunde publikoei bultzatzeko? Beti dago, azkenean, atzean interesa daude, ez? Esan deten bezala, mutiak igual generatzeuena, ez? Pixkat horren atzetik joa dana. Eta esan deten bezala, igual gure talde bezala, oralkutxa bezalako taldiak, ze talde baten barruan langile asko daude, honen alde iteuenak, eta olako jendia berda, eta jendiaz aparte, babesliak, esan deten bezala, pixkat hau dana aurreatea izateko. Apustu hori itia gure gatikan, eta, hori da nire ustez bidea. Ez, bintzat bide hori badabil jorratzen, ez? Eta esan duzun bezala, bintzat geroz eta gehiago ikusteko aukera, ez? Aipatzen zenuen hildotik, izan telebistan edo dana alakoan. Eta egia da aipatzea, ez? Batzuetan ala ere agertzen direla, ez? Oztopoak edo eta horma txikiak, ez? Eta gogoratzen ginen, ez? Elkarrizketa honen arira nola iaz. 2022an egin zen lehenbiziko Euskal Herriko itzulia, ez? Nesken kategorian, eta hor zuzendariaren hitzak, ez? Etortzen zitzaizkigun esaten zuen moda bat bazela, ez? Emakumeen kirola eta tira ez kasik eta derrigorrez antolatu egin behartzela alako lasterketa, ez horrek zer sorrarazten zizuen? Egia esan adierazpen horiek igualetzen esan egokienak, egia da ondoren barkamen askatu zula, nik uste ibarego hartu zala, etzela izan modu egokiak mantzitun adierazpenak emateko. Baina egia da, adierazpen horiek ematzuten, pentsatzen jende asko da, oain dikan. Eta hori aldatzeko zein berda, esan deten bezala, oain jende hau hartu da, neskan lasterketak telebistan ikustian, polita dela hau ikusteko ez, eta bagaudela neskak ebai kirol hontan parte hartze deunak, edo kirol hontatik bizitzeianak ez, o bizigianak. Jende hortaz ez da konstiente, mutian kasuan, ni beti jartze eta adibide hori ez, ni txikian itzanean, ni burutek etzizaiten pasatzen txirrindularian, eta izan, nik telebistan turra, o errepidazterean turra ikusten mutiana. Telebistan lasterreta mutianak, edo eskupelotan berdina, futbola mutiak. Daude kirol batzuk zuri txikitan burutik pasare etzitzaizu leiten, eta izan, txirrindularia. Gaur egun ja bai, ez dakit, azkenean, jendeai da pixkanako hartzen, neskak kirol hontatik bizitzeak haula, polita dela kirola ikusteko ere bai, eta hori azkenean, lehen zen deten bezala, besliak, edo kasu honetan, lasterketak antolatu neskanak, pixkat mutian berdintasun bate irizte oso zaila da, nire ustez, egia esan baina mintzat gerturatzen jutia.
eta horretik apustu egin berda askotan. Hasieratean apustu egin berda, neskan itzulia, nahiz eta mutien igual aste bete izan neskan hau ingoz 3 egun da. Baina, oain mientzat, ite nahi da, eta aurten ikuste emaitza polita eman dula, ez? Jende asko gerturatu da animatzea, eta hor ikusi da garbi mereziula, ez? Lasterketa hauek antolatzia, eta bidontatik jarraitzia. Orain ordea, ez, turraren atzera kontaketa bakasi bukatzear bada, ez, ikusita, justu gaur, ez, Bilbon aurkitzen, nola ikusita nolakoa muntatuen, nola erreparatzen diozu datorrenari? Txirrindularita gustatzen zaigun antzat, kriston ekitaldia da, eta 3 egunez hemengo errepietatik turrai garotzia, eta hemen bertan hastia, hasiera ematia, kristona da. Gustatzen zaigun antzat, noski. Gustatzen zaigun antzat, azkenian guzti honek ekartze dituen albondorioak, errepideak ordu luzez itxita, eta, hengo jendia ados ez da ona honekin, edo guztua ez da ona. Ni nera aldetik esan berdet, ilusio berezi bat ideitela, ez? Turra bertan ikustia. Eta, saiatu berdela pixka pazientziakin hartzen, da, baina, bestaletik ane bai, turra honeak hartzea, ekonomikoki gasto handia suposatzeu, eta guzti hori, hor ja igual enaiz hartuko, baina, nire ustez garrantzitsua da, ez bakarrikan goi mailako kirola bestia, noski hori ere bai garrantzitsua da, baina ere bai igual kirol maila gaztetak, junior, juvenil, kadete, beste kategori xutako lasterketak bai, ez diala igual albo bat utzi berrez, ze hori da azkenen etorkizuna. Ezin dena da, igual bakarrik goi maila babestu edo ekonomikoki hortan inbertitu dirua, eta gaztian lasterketak horre ide garrantzia handia eman bertzaiola iruditzen zait. Eta hori, baina nik uste posi gaudela turamen eukitzea zait. Bai ez, egia da ere ez, talako inbertsio handia bai egin dela ez, gizonezkoak txirrindulan bertan ikusteko, eta horrek bai ez, nahi ala ez, atze edo kanpoan uzten duela ez, beste txirrindularitza handi bat. Noski, bai, azkenean, hori, guzti honek, turra honeak hartzea, bai ikusileantzat, orokorrian nik uste alde positibo handi badakala ez, baina hori esan deten bezala beste lasterketak ez dira albo batea utzi azkenean igual nega berresa da hori pasatzia, baina esan deten bezala etorkizuna gaztiak dira, eta behaien lasterketak garrantzitsua dira behaintzat eta danontzat, hori ez da igual alde batea utzi ber, edo nez gaintxerrindularitza ere ez, azkenean hori dana eman bertzaiola bere garantzia, garantzitsua dana alde bat utzi gabe, aztu gabe, eta hoxe. Baina egia da justu lehenbiziko egunek, okerrez banabil emakumezkoen giroarekin koinzituko duela bere horretan, eta ziurrenik girotik gauzan dirik lehentxago ere ez, aipatzen zeren eslako ikusgarritasuna ematen zaizkien gauz bakoitzeri errepikatuko da. Hori, azkenean koinzitze bau egun batzuz, telebista, atletika, batzutan gertatzena da, igual ordutegi garrantzitsuenean, igual mutiana botatzeu ez, eta neskana edo berandu edo ez du botatzen, edo ordutegi bat ez dana oso ohikoa edo azkenen ez duna hainbeste jendeak ikusiko. Eta orduan ikusgarritasuna galtzen neskan txirrindularitzak, ja berez gutxio baldin badaka, daixente gutxio, guaindik eta gutxio ez, baina, hola tokatu da, eta baina, saiatu berda igual, holako kasutan, neska ikusgarritasun gehiago emateko, albada ez koinziditzen ez, baina beti izterreza. Lasterketa asko daude egutegian da. Bai ez, hori bada horrela ez, gero beranduago ere, iritsiko da emakumezkoen turra bera, hala ere gero gertatzen zaigula ez, ikusten gabiltza orain dozinekutara sartu bezkero zenbat informazio badugun, orain astear den turraren bueltan ez, eta oraindik ere zenbat informazio bai falta zaigun torrenaren inguruan. Bai, hori da, bai, egia esan, bai. Eta gainera, honetaz aparte ez, badaude beste hainbeste aldarri turraren bueltan gertatuko direnak, tartean bada ez, gure eskuk abian jarri duen dinamika bera, bertan ere ikusi zaitugu, babesa adierazten, nola iristen diozu ekimen honi, edo zer importantzia du zure ustez?
Bai, nire ez garrantzitsua azkenean, izan eta meselatura hemen Euskal Herrian hasiera hemen emate zaio betire, ez da lasterketa erdian pasatzala hemen, hasiera hemen ematean talde aurkezpenak, eta guztionek azkenean tura da mundu mailan kirol orokorrian, kirol guztia kontuan hartuta, garrantzi handienetako dakan lasterketa bat mundu mailan alde guztietan jarraitzatura, ez? Eta orduan garrantzia daka hemen hasita, pixkat mundua erakusteko, ez? Zein gehan, Euskal Herria, ikurrina, pixkat hori mundura zabaltzeko modu bat da, ez? Eta oso ekimen polita iruditzen zait, eta espero... Nola hartuko duzu parte, nola jarrituko duzu aurtengo turrau? Bueno, berta animatzea gerturatuko naiz noski. Ez dakit zenbatainoko jenditza jangoan, orduan saiatuko naiz puntu ezberdineta juten, da alda neurrian ikusten, eta bertan neuten animatzen ikurrin bat eskutan noski. Bai ez, eta ikurrina eskutan zer mezu herritarrei zabaldu ez, alaxe gerturatu daitezen. Hori da. Eta azkenean Euskal Herrian beti ukidu txirrindularitzak indar berezi bat, ez? Marea naranja, ez? Entzun izan da bezala urte askoz, eta bueno, beti ikusi izan dira turrian ebai, mendate, turmalet bezalako mendate ezagun batian, ikurrinak errepide eskinetan, beti ikusi izan da hori telebistan, baina hori areagotziak oindita indar gehiago matia horrei hemen bertan hasita Euskal Herrian. Eta honetaz aparte bukatu baino lehen bai aipatzea, ez? Guzti honen erdian ere entrenatzen jarraitzen baza bizera, laster bauzu bestelako lasterketarik, agian izena zuk esango duzu nik baino hobeto nola aurkitzen zara. Bai, bueno, oain Espainiko txapelketa amaituta, uztaian, hilabete guztian zehar ez deule lehiatuko, aprobetxatuko dugu etxean ondo entrenatzeko eta denboralian bigarren partia ondo prestatzeko. Bigarren denboralia hasiera emango jo abuztuak batian, Frantzian, Bretaña aldian, daun lasterketa batian, Brace, ez dakindik nola esatean. Bai, bertan hasiko dugu hori bigarren partia, eta gutxi gora bera, urriar arte usatuko bendikan ez dakigu seguru, baina gutxi gora bera. Eta bueno, hori bain uztaian gogor entrenatu, eta motivatuta. Printzipioz, nola aurkitzen da taldea, eta bueno, eta baita zu ere, esaten zen lehenago galarezu indartxu bat zaudela. Bai, egia esan pozina indako lehenengo partiakin, eta noski hola nahiko nuke jarraitu bigarren partean ebai, eta taldea gogotxu ikustet, bai, gogotxu gaude, ikusten nahi geha aurrera pausak ematen nahi gehala, eta noski oso guztua gaude taldeak lehen urtetik aurten eman duen aurrera pausoakin, eman duen baliabide atletikan da eman duen gorakadakin, eta bueno, gero girona da gaur bai oso taldean, hori garrantzitsua dela, eta guzti honek mantentzeigu gogotxu, eta demoraldin bigarren partean oendik, eta emaitza hobeagoa lortzeko gogoakin. Bai ez, bera, zelbura hori litzateke emaitza hobeak lortzea, ala badukazu bestelakorik buruan? Ez, beste helburu berezirik ez dakat buruan, hori hobetzen jarraitzia, esan diten bezala asko danok orokorri asko dakago hobetzeko, ez mundu guztia, baina bereziki nik badakit zertan dakaten hobetzeko, eta hortan lanien jarraitzeko gogoakin, da taldia pixkanaka goraka ikusteko gogoakin. Jarraituko dugu, zuen eta zure ibilbidea gertutik usua, mila esker gurekin gaur tartetxoa hartzearen, hurrengor arte, eta orain laster eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Errepideko orain alez, nola
Ni aldenetako bat izan dek. Gure herri berdu Jeismari bezalako jende asko. Ez dakit berrozia ziren hori edo PNV-ko zerak, hostia limpia. Jende bat entzat alzoa da, ezin dugu eroxe Jeismari. Intelektual bat. Polifazetikoa, osea. Bai. Tenía un sentido del humor muy perceptible. Bueno, jartzen diazu zera, erlojua edo bestela arrisku bizian sartzen zara zu ere. Asteartea Frantziako turra eta aurten Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira. Gaurkoan azpimarra jarriko dugu Ales Aranburu Debarengan, igandean Gabiriatik hemen Aztiri auzotik pasako da turra eta bere amaren jaioterria da hauxe bera, auzoana eta familia osoa inplikatuta dago. Hemen atzean dugu Legorburu baserria, bere amaren baserria eta familiarekin izan gara. Joriz naiz, Alex lehengusue, Aztirin bizi naiz eta Alex turren ate barzala entera ginen orduko, pentsa genuen zozein barra zeola, zozea hundi ez, azkenen turre pasatzen dela eta gaina gure familiko bat pasatzen dela, zoze handien genuen egin, eta horatio seikun hasi ginen WhatsAppeko talde baten hori itzeiken abertzea alko gendu nien edo ze,
eta azkenen pankarta bat indegu, 25 metro luzekoa eta 4 metro zabalen, eta atzen dago zuen lantalde hori danakin, familiko lantalde hori danakin indegu. Eta iganden jarriko dugu han kaminiondoko zelai baten, eta horretaz apartere kaminon baita ipiniko ditu Alexin aldeko pintada batzuk, eta, gero egunen bertan noski, etorriko gara familiko danak kamisitakin eta jertxekin Alexi animauz, eta, bere ezkioko taldea edo jarraitzaieke bai, etorriko dio seguro kamisitakin eta jertxekin. EAEko lehenengo esne behi baserri ezzigarria Araban kokatu dute. Leire Zaezek, 32 urteko emakumeak eta Jonek bere anaiak gurasoen gandik eta aiton amonen gandik ikasi dute nola zaindu, elikatu eta jetzi behi bakoitza. Gaur egun oiardon duten baserriko ateak ireki dituzte umeek eta nahi dutenek bertan zer nolako lana egiten den ikusteko. Baserri familiarra, ekonomia zirkularra, animalien ongizatea, jasangarritasuna eta teknologia dira baserri honen gidalerro nagusiak. Ezigarria izan daiteke, esaten dugu horrela, umeek pizkat ikusteko lana dagoela hemen, ez da bakarrik esnea gestarena, garrantzitsua dela, baina bai guzti horren atzean dagoen guztia, baserritarrak egiten dute lana, hori bai da garrantzitsua, eta esaten diegu landa guztiak zaintzen dizkigutela, igual udari begira orain zuten arrisku eta sasiak kentzen dizkigute, zuteik murrizten dira, beraz da pizkat hori barneratzea pizkatxo bat umei eta datorrenari pizkat kontzientziatzeko hori dagoen, atzean dagoen lan guztia, gero bai familiak egiten duten, baiek jateko, prestatzen dituzte larreak zaintzen dituzte, prestatzen dituzten bitartean, da pizkat hori, haiek ikusteko dagoen lana, guzti horren atzean dagoen lana. Guzti honen hori, esne litro baten atzean dagoen lan guztia erakusteko, eta hemen bai ingurua delako ezin hobea, eta batez ere hemen daukagun baserritarra, Leire emakumea, gaur egun belaunaldi hori galtzen ari dela eta beste belaunaldi bat jaio dela hemen, 32 urteko neska da, gaztea eta erabaki du jarraitzea honekin. Hemen lantzen duguna animalien ongizatea da hori fundamentala da, funtseskoa da. Azkenean behiak ondo egonda, esne bai ona izango da, kalitatezkoa izango da, orduan behiak hemen daukaten ongizatea da helburu nagusiena, haiek ondo egoteko, batez ere, eta bai prozesua eta esnea, produzitzen den esnea ona izatega eta kalitatezkoa batez ere. Gero teknologiari begira, asko laguntzen die gaur egun familiari, hemen lan asko dago, janaria prestatu, garbitu, lan asko dago, beraz robota izatea, haiei denbora ematen die beste gauza batzuk egiteko, lehen dela asko esnatu behar ziren goiz, gestu behar ziren eskuz egiten zuten, orain badute robota, beharra dutenean joaten dira bakarrik robotera. Robotori da gesteko robota, beha beteta dagoenean, gestu beharra daukanean, bera badoa bakarrik, garbitzen die errapeak, infrarrojo batzuekin tutuak ipintzen die, eta hori ordenadore ipintzen ditutuik, eta esne ateratzen da. Eta horrez ez da egon behar baserritarra. Horrek ematen dio denbora beste gauza batzuk egiteko, jasangarria garela esan dezakegu, hori, gu azkenean lurrari bueltatzen diogu lurrak emandakoa, Azkenean jasangarritasun hori garrantzia dauka eta gu gara gai hori asimilatzeko. Produzitu duguna, gai gara hori produzitu duguna gero lan egiteko horrekin, Orduan, zirkularitate bat egiten du horrekin eta jasangarria garela esan dezakegu. Arabako Oiardo herrian dago Kaiku baserria kokatuta.
Altubeko ordainlekutik 7 kilometrora. 80 hektaria instalazio espezializatuak eta 60 behi ditu. Familientzako eta ikastorentzako ireki dituzte euren baserriko ateak. Bertan ezagutuko duten nola ekoizten den 0 kilometroko litro bat esne. Nola hartzen duten esnea behietik. Robotak zeni esnekien uste nuen zen ikusi ditut bideoak, atera zirela jendea holan eta esnekien ja hain aurreratuta zegoela baserriak. Nik esnekien txutxeak ematen dizkioren. Ni 24 gradutik goia eta ezin dutela egon. Eta esnekieni osten dutenean esnea, beroa ateratzen dutenean, bero hori erabiltzen dute behientzat beroa edateko zergatik, ez zaizkio gustatzen urrotza. Harritu nahi zergatik, jaio berriak ja dituzte 40 kilo, gero 300 kilo, eta gero ja nagusiak. Eta ere 60 kilo ere. Jaiotzen dira bakarrik beko hortzekin. Hori flipatu dut. Behia bat dagoenean orduan, bakarrik ematen zaio lehenengo 7 hilabetetan esnea, eta gero beste 2 hilabetetan bakarrik lastoa zergatik. Ume aterakoetan, deskantzatu egin behar du. Asko ikasi duzu ez da? Gustatu zaizue bizita? Bila.
Bada ordu batak eta laurdenak iritsi direla, heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta gaurkoan hemen dugu gurekin Miguel Aizpuru, ondo etorri. Gurera. Eta gaurkoan hasteko internazionalismoa hitz egiten hasiko gara, izan ere Omalek eta Euskal Herriko Unibertsitateko Amerika Latina parte hartuz ikerketa taldeak proposamen bat luzatu dute internazionalismoa 21. mendean birpentsatzen izena du hau, hemen egileak badira Gorka Martija Rodrigon batetik eta Luis Miguel Ugarte Pozaz bestetik, eta hain justu, tira ez, gai hau gure ganatzeko badugu kameraren beste aldean, Omaletik Gorka Martija, ondo etorri gurera, Gorka. Kaixo, eguerdion. Tira ez, azaltzen duzuela urpenean nola inpas global batean aurkitzen den mugimendu internazionalista gaur egun, ez, horra azken agerpenak izanik bai Ukrainako gerrak ez nola saldatu duen mundua, eta bestetik Europa astintzen ari den belizismoa baita ere, konta iguzu agian hasteko, eta lana bera ezagutzeko Gorka, nondik abiatzen zarete ez, proposamen hau gizarderatzeko? Bai, diosun moduan, gure abia puntua edo gure premisa izango litzateke, internazionalismo edo praxi internazionalista edo balio internazionalistak badaudela alako inpas global batetan murgilduta, eta gurean ere eragina daukana, ezta? Pizgarri, reflexionen pizgarri edo adierazle nabarmenetako bat esan duzunez, Ukraina eta Rusiaren arteko gatazkaren piztea izan zen, ze momentu hartan oso agerian ikusi zen, hainbat esparrutan, ez dela egon eta oraindik ez dela egon behar besteko erantzun internazionalista bat, guk ulertzen dugun gatazka interimperialisten areagotzearen adierazle honen aurrean, ezta? Eta, baita ere, hainbat divergentzia, hainbat nahasmendu, gatazka honen interpretazioan, karakterizazioan, eta abar, ezta? Orduan, gure hasierako premisa hortik abiatuta, izango litzateke internazionalismoak gaur maila globalean ez daukala behar beste indar edo erreferentzialtasun, planteatzen ari diren erronka larrien aurrean, ez da, gerra bera, baina baita ere, aldaketa klimatikoa, krisi kapitalistaren areagotzea, ofentsiba reakzionarioa, eta abar, ez da. Eta, guk proposamen hau luzatzen dugu, honen aurrean uste dugulako balako erreflexio estrategiko bat beharrezkoa dela, ez da? Bai ez, baina aipatu dituzu batzuk ez, egia da esaten dela gaurkoz ez, krisialdi anitzkoitz batean murrilduta gaudela, eta ez, honi aurre egiteko gai izango litzateken ez, jardun internazionalistak berak indar geroz eta gutxiago badauka, honen atzean zuen ustez zer nabarmentzen da ez, zerk eragin du alako ez dakit galera hau? Bai, hainbat elementu aipatu daitezke hor, baina batez ere, guk txostenean planteatzen duguna da, gaur egun bizitzen ari garen krisi kapitalistaren nola esan areagotze horren baitan, ofentsiba erreakzionarioak erabateko garrantzia daukala, herri sektoren disiplinamendua sustatzeko, ezta? Eta, ofentsiba horrek sortzen duena da bat, testuinguru erabat oldarkor bat, maila ideologikoan edo internazionalismoaren mesedetan jokatzeko, ezta? Hau da, balio eta praxi internazionalistak, erdian kokatzea erabat zail bilakatzen da, Europa mailako, baina ez bakarrik maila globaleko, opinio publikoen baitan, ezta? Pentsa adibidez, zenolako kontzientzia estatuak sortzen ari diren Europa mailan, Italia edo Grezia edo Espainiar estatuaren baitan beren beregi orain dela egun batzuk Melillako sarraskiaren urte hurrena izan zela, zenolako
gizarteetan zenolako estatua dagoen, internazionalismotik aldentzen ari diren kontzientzi estaduak. Orduan, testuinguru oldarkor bat dago zentzu horretan. Eta bestetik, argi eta garbi, internazionalismoak luzera historiko garrantzitsu bat dauka eta trajektoria horretan izan ditu hainbat joera eta guk aztertzen duguna da horietako batzuk baliteke gaur egungo testuinguruan ez izatea produktibo edo ez izatea positiboenak internazionalismoaren birkokatze hori sustatzeko, batez ere gerra hotzeko testuinguruan sortutako internazionalismo edo bultzatutako internazionalismo baten baitan, kanpismoa eta bestelako joerak ere, planteatzen ditugu alako birmoldaketa bat egon behar dela esparru horretan ere. Eta arrazoi hauek errepikatzen dira esaten denean ezker apurtzaia krisian ere badagoela edo honek beste zerbait uzten du agerian? Guk barneratzen dugu internazionalismoaren pase hori testuinguru zabalago batetan, maila globalean gertatzen ari dena, eta ezker apurtzailearen eta herri mugimenduen halako zailtasun orokor baten baitan, Guk ezker apurtzailearen zailtasun horiek aipatzen ditugunean, batez ere maila instituzionalari aritzen diogu, uste dugu azkenengo urteetan, agerian geratu direla hainbat zailtasun ezker apurtzaile instituzionalak errotiko aldaketak bideratzeko, Europar Batasuna bezalako dominazio egituren baitan non maniobra margena oso txikia den, konfrontazio maila oso altuak eskatzen diren, eta horrek ekarri ditu hainbat esperientzia, ez direla izan, hain arrakastatsu gustatuko litzaigun moduan, Guk batez ere, Greziako Sirizaren esperientzia hartzen dugu erreferentziatzat, ezker apurtzaileen zailtasun horiek adierazgarri bilakatzeko, 2015an gertatutakoaren ostean, hortik aurrera ikusi izan dela gutxienez Europar mailan, segurazki Latinoamerikan ez da hainbeste horrela izan, baina Europa mailan oso nabarmenki egon delalako realpolitikaren mesederako joera orokor bat, eta orokorrean aldaketaren nola esan egingarritasuna kolokan jarri izan da edo zailtasunez begiratzen da, eta begirada internazionalista ere begirada orokorroren eraginpean ikusten du bere burua. Ez lehentxago gainera aipatzen zenuen justu ez Melillako hilketen urte urrena, hor badira gehitzeko beste hainbeste adibidez, izan justu azken egunotan gertatutako Aita Mariren aurkako isunak, edo eta Espainiako hauteskunden bueltan zelako panorama nagusitzen den, zuen proposamenean aurkezten diren irtenbideak edo zein nola ardazten dira? Guk planteatzen ditugu, saiatu gara oso sintetiko izaten, da, hiru gako planteatzen ditugu, internazionalismoa, praxi internazionalista hori indar berritzeko eta birkokatzeko, nola esan, Lehendabizikoa izango litzateke, birdefinitu behar dela iruditeri eta agenda internazionalista, alako emantzipazio begirada erradikal, integral eta poliedriko baten mesedetan edo bat erdigunean kokatuz. Bigarrenik planteatzen dugu baita ere, zabaldu behar dela eskuartze politikoaren eskalak eta formak, lokala eta globala modu aktiboago batetan uztartuz eta agentzia transnazionala, herri mugimenduen agentzia transnazionala indartuz eta areagotuz, adibidez, Europar Batasuna bezalako dominazio egituren aurrean halako resilientzia eta aldaketa gaitasuna sustatzeko, eta hirugarrenik planteatzen dugu baita ere, internazionalismotik aliantza estrategikoak sustatu behar direla herri mugimenduko bestelako
eragileekin internazionalismoa transversalizatuz, ezta? Beraz, galdetuta nola guzti hauetan norekin, aipatzen dituzun ardatza hauei tiratzea litzateke? Bai, guk planteatzen duguna da, hori, esan dudan, internazionalismoa transversala izan behar dela herri mugimenduaren baitan, eta horretarako lehendabiziko pausua da sinergiak eta aliantzak sustatzea internazionalismoa eta herri mugimendu horren bestelako adierazleekin, eta guk planteatzen ditugunak dira, guk planteatzen dugu zerrenda 6 eragilek osatua da, baina ez da hor mugatzen, baina planteatzen ditugu bai feminismoak, bai antimilitarismoak, bai ekologismoak, botere korporatiboaren aurkako borrokak, sindikalgintzak eta errefuxiatu eta migratzaileen eskubideen aldeko mugimenduek badaukatela halako potentzialitate internazionalista nabarmen bat, eta beraz, planteatzen ditugu aliantza eta transversalizazio prozesu horiek bultzatzeko lehentasunezko esparru gisa, ezta? Gainera esaterako, Euskal Herritik hauslan eraiki begiratzeari justu atzo LGTB komunitatearen eguna zela eta mezu nagusiak baziren, bazuten asko artikulaziotik, borroken artikulaziotik, nola pankartetan irakurtzen genuen elkar zaintzeko, fasismoari aurre egiteko. Euskal Herrian badaude baldintzak aipatzen duzun guzti horren bidean daudenak? Uste dut baietz, lehendabizi Euskal Herria tradizio internazionalista luzeko eta boteretsueko lurralde bat da. Guk planteatzen dugu adibidez nola batez ere pasan mendeko 80ko hamarkadan Euskal internazionalismoa izan zela itzeleko indarra izan zuen eragile bat, eta geroztik indarra galtzen joan bada ere, mantentzen duela halako referentzialtasun bat. Beraz, badago halako, nola esan, jatorrizko puntu bat prozesu horretan aurre egiteko. Eta gero, artikulatu, guk planteatzen ditugun artikulazio guztiek gorpuzten dituzten mugimenduek ere esan genezake badaukatela indar edo potentzialitate nabarmen bat konkretuki gurean Euskal Herrian, mugimendu feministaren esparruan, mugimendu ekologistaren baitan sortzen ari diren artikulazioak, kapitalari planto bezalako botere korporatiboaren kontrako plataformak eta dinamikak, eta baita ere erakunde internazionalista historikoak eta azken boladan ere sortu diren bai erakunde, bai plataforma berriak. Beraz, esan genezake tradizio hori berriztatzeko eta berbultzatzeko badagoela halako jatorriko magma bat, beraz horretan arituko gara. Hori da, beraz, honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa gorka, nahi duenak badu, proposamena bera sarean kuskuseatzeko, beraz, horixe besterik gabe gorka, mila esker eta hurrengora arte. Mila esker zeuei. Tira, hainbat klabe agertzen ziren elkarrizketan, internazionalismoak birpentsatzeko, birformulatzeko beharra nola erreparatzen diozu, Miguel? Bai, hori da, argi dago, behar hori badagoela, eta aitortu behar da momentu hauek, marko geopolitikoa daukaguna momentu honetan Europan, eta nazioartean, esan dugu, nahiko negatiboa dela, mugimendu internazionalisten txatzen, eta Ukrainiako gerrak paradigma aldaketa bat ekarri dugu. Hau da, lehen indarra galtzen ari zegoen Aliantza Atlantikoa, hau da, OTAN, berriro ere ez, bateratu egin da, berriro ere indarrak hartu ditu, berriro ere estatu batuen hegemonia hori ez, arlo geopolitikoan ikusi dugu, eta, klaro, badirudi momentu honetan Ukrainiako gerra kritikatzen badozu, edota bakea eskatzen badozu, edota ikusten dugun belizismoaren kontra juten bazara, Putinen diskurtsoa edo Rusiaren diskurtsoa hartzen duzula, bere ganatzen duzula, eta ez da horrela, baina, klaro, egia da, posizio, esan aldugu, bakegile hori hartzea, nahiko komplikatua ez, bihurtu egin dela.
eta marko mediatikoan ere posizio horrek indar asko galdu duela, azken urte terdian. Orduan, bai, horregatik mugimendu honek, niretzako oso garrantzitsua da, eta birpentsatze prozesu horretan, bai, bide luze bat dauka eta komplikatua, debate asko behar da, eta nola aurre egin polarizazio horri, hau da, badirudi, OTANekin edo Putinekin bakarrik egon alzarela, eta marko hori hautsi behar da. Ikusi beharko dugu. Gero, interesgarria iruditu zait bai, gero gehiago plano politikoan eta Europar bat usunan, Sirizaren esperientzia, mintzatu egin dana elkarrizketan, ze gertatu zen hor, hori, bai, klaro, egia da, gero ikusi, Grezian gertatu dena ikusita, astu egin da, baina ze haitxik, zen eta nahiko frustrazio handia sortu zuelako esperientzia horrek, zen eta, bai, Siriza heldu zen gobernura programa batekin, eta, bere herrirako subirania berreskuratzeko programa batekin, baina, karo, ze gertatu zen, ezin zala bete, programa hori ezin zala bete, zen eta, zeuden tresnak, zeuden erremintak, eta subirania horrek Europar batasunak dauka, nahiko adibidez, arlo ekonomikoan adibidez, eta orduan, klaro, ze irten bide da, eskerrentzako, esker batzuentzako, sistema aldatu nahi dutenentzako, klaro, gobernua ailegatzen badira ere, ezinezkoa dute bere programa bete, eta, gero, gertatu da, berriro ere Grezian eskuina heldu dela gobernura, gaur bertan ezagutu dugu bai, Alexis Tsiprasek utzi duela lidergoa, Sirizaren gobernua, eta, orain bide berriak hasi beharko dira, Espainiar estatuan ere, ikusten ari gara, nola Espainiar estatuan, eskerrek, nahiko krisi larria dutela, eta aztertu beharko dutela ze bide jarraitzen duten, badirudi orain apostua izan dela, Sumarren Yolanda Díazen apostu hau, nahiko pragmatikoa eta nahiko 78ko erregimeanean mugetan jokatzea, eta ez planteatzea proiektu auskor bat, eta proiektu berri bat eta eraldatzeko proiektu bat, claro, hortik kanpo bizi politikoa egon behar da, eta ikusiko dugu, ni ziur nago ikusiko ditugula mugimendu berri batzuk are gehiago eskuina eta ultraeskuina Moncloara iristen badira aurrengo hilabetean. Ez aipatzen genuen ere momentu batean elkarrizketan nola ezkerren zatiketak eta antzekoak ez da, eta justu gertuan ere halako argazkia agertu zaigu. Bai, eta ni nahiko eskorra nase, adibidez 2008ko krisian ikusi izan nola, azkenian haserre politikoa eta haserre soziala kapitalizatu zuten mugimenduak nahiko eskertiarrak zirela, eta nahiko internazionalistak, adibidez, goratzen dut, Espainiaren kasuan nola Podemos sortu zen, nahiko eskerreko diskurso potente batekin, eta hori, baina, klaro, krisi berri honetan, pandemiaren ostean eduki dugun krisian, Ukrainiako gerrarekin eta bar, badirudi haserre hori, nahiko mugimendu, ez dakit, apolitikoak edo ultraeskuineko mugimenduak, edo eta, mugimendu abstentzionistak kapitalizatu dutela, eta hori nahiko arriskutsua izango da, eta ikusten ari ditu kontsekuentziak da Europar batasunean, ez da ultraeskuindearen gorakada izugarria izaten ari da, eta inkestek ikusita hainbat herrialdeetan, Espainiar estatuan, Frantziar estatuan adibidez, badirudi datorren etorkizuna hauteskundeetan, izan aldala ultraeskuinekoa, orduan ni nahiko eskorranaz, eta eskerreko mugimenduen aldetik momentuz erreakzio nahiko pobrea ikusten ari gara, orduan ikusi beharko dugu, eta erreakzio hori emon behar da, ze gainera krisi larri batean gaude, eta ikusiko ditugun politikak hurrengo urteetan nik esango nuke berriro ere nahiko neoliberalak eta nahiko austerizidak izango direla. Bai, ez, ziurrenik gero beste gai batzuekin rekurrituko dugu berriz ere honetara, baina orain gaiz aldatza gokitzen zaigula, izan ere poliziak 17 urteko gazte bat tiroz hil egin zuen atzo, honek hainbat istilu eragintu, badaukagu bideo bat eta helduko diogu gaiari.
Tira ez, ikusten gemiltzan irudiak, aipatzea Tania Arriaga batu zaigoela solasaldira, ondo etorri, gurera. Eta, tira ez, aipatzen gemiltzan nola horixe atzoko egunez, tiro batekin frantziar poliziak gazte bat hil egin zuen, autoa gelditu, eta tira ez, ikusitu irudiak ez dakit, esaterako Miguel zer sorrarazi dizuen alako gertakari honek. Ba, bitxu, niretzako déjà vu irudiak dira, ez da, zen eta Frantzian ikusi dugu askotan, ez? Nola, bueno, ba, arazo arrazista handi bat dagoela, ez da? Nola, ba, bueno, bai, bueno, poliziaren aldetik, jarrera arrazistak eta kasu honetan hiltzaileak ikusi ditugu, bai, bueno, estatu batuetan askotan ikusten ditugun irudiak, ez, burura etorri zaizkit, ba, bueno, kasu honetan Frantzian izan da, ba, Frantzian oraindik ere, ba, ez dakit, eske, karo, jada ez dira, migranteak dira, bigarren eta hirugarren belaunaldiko, bueno, migranteak, baina jada frantsesak, baina, klaro, integrazio arazoa oraindik ere dago, ez? Eta oraindik ere, estatuaren partetik politika rasistak eta, bueno, ikusten ari ditugu Frantzian, eta, hauek dira ondorioak, hauek dira kontsekoentziak, ez? Eta berriro ere, bueno, banlie deitzen diren auzoetan, istiluak ikusten ari ditugu berriro, ez? Eta badirudi, bueno, istilu hauek ziklikoki errepekatzen direla, eta zerre oso handi bat dagoela auzo horietan, eta, bueno, hiri handietan, eta oraindik ere, konpondu behar dan, hori, arazo soziala handia dagoela Frantziar estatuan. Bai ez, gaztearen amak eskatzen zuen gertatutakoaren aurrean ez errebolta bat gertatu dadin, egia da gaur bigarren eguna dela protestak abiatu zinetik, eta egun da 50 bat pertsona atxilotu dituztela. Bueno, baita ere, zera polizia ereduarekin, ez? Arazoren bat edo beste izan badugula esan nahi du honek, ezta? Eta hau aspalditik datorren arazoa da, poliziari ematen zaion potere pixka batez inkontrolatua, ez da? Eta hori, bueno, pues, ez dakit noizbait heldu beharko diote, nahi izan ezkero. Baita ere ematen du, uzten dietela, esan dute, batetik kritikatzen dute, ez maigainetik kritikatzen dute, edo halako batean eskuak burura eramaten dituzte, baina gero mailazpitik hori da bultzatzen dutena. Eta gero, Frantziako arrazismo edo xenofobia eta politika arrazisten inguruan, nik ez dakit, nire iruditzen zait hori egon badagoela leku guztietan. Frantzian kontua da, esan dut, batetik duten frantses, txuri, eta ja ez dugu jarraituko, ez da, baina askoz gauza gehiago esaten alditugu, direnen artean, txuriak eta europearrak edo gurasoak europearrak ez direnen kopurua, ez dakit, nik aurreko batean ikusi nuen 16% zela alako zerbait, ez da? Hemen askoz horren erdia edo gutxiago da. Esan beharra dago, okerrezpa naiz, Algeriako Algerian jaio eta gero ara joan dakoen artean nazionalitatea izan badutela, esan dut frantsesak direla. Hori ez da hemen gertatzen. Esan beharra dago, zu han joaten zarenean administraziora topatuko dituzula Algeriako lagunak, topatuko dituzula Afrika subsahariarrako lagunak, hemen baino askoz gehiago. Orduan, batzutan iruditzen zait, begiratzen ditugula beste herrialdeak eta esaten diegula arrazistak edo xenofobia arazoak dituztela, gu baino askoz aurreratuago daudenean integrazioan. Ikusi nahiko nukenik, zer gertatuko litzateken Euskal Herrian, han duten kopurua izan da. Esan nahi dut, imaginazazu, zu hemen joaten zarela Eusko Jaurlaritzara, eta atenditzen zaitula Senegalgo lagun batek. Eta ez soiliko joaten zarela ez dakin unibertsitatera, eta unibertsitatean badituzu, ez dakinungo, edo gurasoak ez dakinun jaiotako irakasleak. Oraindik ere ez gara puntu horretara iritsi. Frantzian bai, Estatu Batuetan ere bai, Kanadan ere bai,
gisa hortako eta onelako erantzunak dituzte, potereak hori asimilatzen ez duelako. Baina nik uste dut gizarteak guk baino askoz gehiago asimilatzen duela aniztasuna. Zentzu horretan, hitz egiten dugunean, nik uste dut ikuspuntu hau ere bai kontutan izan behar dugula, ze bestela ematen du hemen ez dugula arazorik aurreratuago gaudelakoz, eta nire iritziz kontrakoa da. Ez horregatik, igual hemen migrazioa ez delako izan hain masiboa edo ez, baina, karo, Frantzian hamarkadak eta hamarkadak pasain dira, eta oraindik ere auzo eta leku askotan integrazio arazo handiak dauzkate, ez? Eta horregatik, olako aktitudeak polizien partez, arrazistak, kriminalak bezala tratatzen, ez dakit. Baina hemen hori gertatzen da ere bai. Bai, baina, karo, ikusten ditugun istiluak oso gogorrak dira, eta hemen horrelako istilu ez ditugu ikusi, baina imaginatzen dut immigrazioa askoz murriz txikiagoa edo izan dalako. Esate baterako San Francisco kalean hor inoiz ikusi izan ditugu oso irudi gogorrak. Aurrekoan kaletik ibiltzen ikusi bazeuden Latinoamerikako bi neska gazte, eserita, mugikorra begiratzen, batek ireki zuen poltsa eta justun pasatu zen udaltzaingoaren auto bat eta begiratu zituen, ez dakit, delinkuenteak izanen balira bezala, eta bi neska gazte, atzo bertan pasatu ginenean Manifarekin San Francisco kaletik, pankarta batean hori bera irakur zitekeen, ez da? Stop arrazializatua izateagatik egiten dituzten kontrol horiek. Bueno, hor zalantzarik ez dago, ikaragarrizko meloia dagoela, eta onera ere bai polizia eredu aldatzen ezpada behintzat, eta politikak aldatzen ezpadira behintzat, hemen ere bai alako kontuak izanen ditugu. Hala ere badirudi politiken joera eta neurri guztien joera justu ez, kontrara badoa zela, ez da ikusten dugu Europan orokorrean, ez, migrazioarekin zer nolako, erreskatean doazenak ere zigortuak badirela, beraz, badirudi onera behintzat egoerak ez duela egingo. Lehen esan dudan bezala, ultraeskuinak oso sendo daude momentu honetan Europar Batasunean, eta badirudi gizartearen zati handiaren erantzuna krisiaren aurrean da ultraeskuinei babesa emotea, ez da, eta hori oso arriskutsua da. Ikusi dugu Italian nork irabazi duen eta zenolako politikak egiten ari dituen adibidez migrazio arloan, ez? Eta iristen diren itxasoentziekin eta refusiatuekin eta bar. Ikusten ari gara ere Frantzian zenolako joerak, ez? Ez bakarrik Marine Le Penen alderdia oso potente dagoela inkestetan, baizik eta Macronen gobernuak ere hartu dituelako oso eskuin gogorren politikak eredu sozialean adibidez, eta ikusten ari gara bai inkestetan Espainiar estatuan zenolako gorakadak eukiko dituztela eskuin gogorrak, ultraeskuinak, PP, Vox, berdin zait. Eta badirudi justo kontrakoa ikusiko dugula, hau da, represio gehiago, violentzia gehiago, violentzia instituzional eta politiko gehiago, refusiatuen kontra, migranteen kontra, edo eta zuriak ez diren kontra, ez? Gainera, hori ez, justurain hauteskunden zurrun milatan sartuak bagarela, Espainiara begiraia kanpaina aurrean ikusten ditugu, ez? Aipatzen zenituen alderdiak nolako diskurtso arrazistak dituzten, eta zeoiko abihurtu den ere sareetan, edo telebistetan, ez? Alakoak, lasai batean esateak. Horretarako botua eman behar, batetik, eta ziurrenik mobilizazioa ere bai, eta lana. Ez dut besterik ikusten, ze argi eta garbi, goitik, eta ez dakit nundik den, Europatik den, edo ez dakit goitik diruzale, aberatsek bultzatzen dituzten politikak ematen du, goitik datorren hori oso ultraeskuindarra dela. Baina, guk ere bai, izan behar dugu gai, imaginatzeko beste realitate bat, ezta? Ezin dugu horretan sartu eta horri bueltak ematen egon. Imaginatu behar dugu, gure ardura da, imaginatzea, beste irtenbide alaiago batzuk, anitzagoak eta baikorragoak direnak. Eta
horretarako, bozka batetik, lana bestetik, eta irudimena eta maitasuna, ziurrenik ere bai, ezta? Pixka bat maitasunetik pentsatu, eta ez gorrototik. Horretan gu ere bai gelditzen bagara horri bueltak ematen esan nahi dut pentsatuz hori datorkigula gainera eta gorrotoa besterik ez dagola, pues ez dakit nola demontrez gai izanen garen horri aurre egiteko. Piskat hippien garaira bueltatu beharrean gaudela iruditzen zait niri. Balore horiek ere garrantzitsuak dira, eta gorroto mezu hauek normalizatu egin dira guztiz, eta horrei frente egin behar zai, batxutan bebai diskurtso horrekin, eskerreko diskurtso horrekin, baina beste batxuetan bebai hori maitasuna eta balore positiboak ere errebindikatzen, ados nago, ez da? Baina klaro, kezkagarria da, ze orain normalizazio hori leku guztietan ikusten dugu, ezta? Instituzioetan, komunikabideetan, alderdien diskurtsoetan, badirudi ohitu garela, modu batean, entzutera, LGTBI kolektibaren kontrako diskurtsoak, edota, migranten edota refusiatuen kontrako diskurtsoak, eta kanpaina politiko batean, hori entzuten dugu, eta badirudi normala dela, edota asumitu dugula, ez? Eta, ikusiko dugu zer gertatzen da, hemen Espainiar estatuan, hauteskunde batzuk daude, 23an, eta, horren arabera, ez dakit, baina nire ustez nahiko argi dago, gertatzen dana, berdin zai gertatzen dana, baina ziklo mobilizatzaile berri bat, sortu behar dela, ez da? Azken esango nuke, pizka bat eskerrak, ez dakit, kalea edo galdu duela edo eta ez da izan kapaz, kaleen bitartez aldaketa sozial edo eta instituzionalak gauzatzea, eta momentua iritsi beharko da ziklo mobilizatzaile berri... Ni ez nator bat, zurekin, Nik kalea oso lasai ikusi dut azken urteetan. Atzoko manifestazioan eri zoragarria iruditu zitzaidan. Nik Bilbon eta aspaldi joan naiz LGTB, ekainaren 28ko manifa hortara, inoizko handiena, ikaragarria, polita, koloretsua, jende ezberdina, gazte, heldu, zahar, ni gelditu nintzen txunditua, eta hori ezkerra da, eta hori da mobilizazioa, eta hori da kaleak hartzea. Eta gisa hortako, feminismoari dagokionez, azkenengo urtetan mobilizazioak oso indartsuak izan dira. Eta iruditzen zait baita ere, eskubide eta zenbait arlotan aurrera egin dela. Ez dakit ze ikuspuntutik ikusten duzunzuk, behar bada langileen eskubideen aldetik? Adibidez, langileen ahalmena, baldintza ekonomikoak, ikusten ari dugu, hainbeste greba, adibidez, edota... Baina hori da, hori da, grebak egon badira momentu honetan. Baina ez banderatuak, ez dut ikusten batasun sindikalik, edota eskerreko alderdi politiko instituzionalek bebai nahiko konformista moduan ibili dira, azken legealdian. Eta ulertzen dut, igual, esan momentua, kalea astintzeko edo ikusiko dugu zer gertatzen. Ni joaten naiz Bilbotik eta bozinak entzuten ditut eta jendea aldarrikapenak egiten, benetan, iruditzen zait duela 10 urte, askoz bareago zegoela jendea momentu, eta hau esate dizut ez kontra egiteagatik, ez da, kontra ginen diot. Hau esate dizut, ze iruditzen zait, mobilizatzen den jendea ikusi behar dugula. Eta hori nolabait aitortu behar diegula. Aizu, lanean mobilizatzen ari zara, greba egiten ari zara, dirua galtzen ari zara, zure eskubideak eta guztionak babesteko, jope, aitortu behar diegu hori egiten ari direla. Eta orduan, alako, ez dakite, kimerekin ari bagara, edo hori lagun batek esaten duen moduan, unikornioekin, ez? Baina ez gara elkartzen, baina ez gara nahikoak, baina ez gara, zergatik ez diogu horri buelta ematen, eta esaten aizue, ez dakizen bat greba, ez dakizen bat lagun mobilizatuak, ez dakizen bat historieta pixkatxo bat aitortzeko, zeske guk gure buruari kontra egiten badiogu,
Ez egia da agian iluntasuna, ez oso ilun ikusten delarik horri aurre egiteko agian bai botatzen dela faltan, ez koska bat gehiago, edo igual agian hortik dator ere ez batze horren beharra. Ez, bueno, nik adibidez ikusten, ez dakit, krisi handi bat daukagula, adibidez Ukrainiako, gerrarekin, ez, eta ikusi dugun inflazioarekin, hori langileen ahalmena, ez, galdu, soldatak ez dira igo, ez, eta, ikusten ditu grebak egiten direla, baina, nahiko bakoitza bere kabuz edo sindikatu gutxi batzuk edo bultzatuta, ez? Baina faltan nabaritzen dut, adibidez, batasun sindikal bat edo batasun kolektibo sozialen batasun bat, adibidez, greba orokor batekin. Greba feminista ja deitua dago? Azarorako. Hori adibidez aurrera pauso oso garrantzitsua iruditzen zait, bai, klaro. Jode, zaila da greba egitea, hombre, noski zaila dela, erraza ez da, klaro. Eta denboran mantentzea ez da bat ere erresa, Dirua galtze duzu. Nire ustez beharrezkoak direna, noski, bai. Orduan, bankatu horre, baina aitortu behar dugu. Ziur nago gainera, udazken nahiko, mobilizatu okiko dugula, bai, hainbat arlotan, ziur nago bai. Izatea bai duela, ez, geroz eta, baukagu bideo bat izan ere, ez dakit hastiagian ez dugu izango ikusteko, ez, baina motazkotako koloreak bai, ez, atzo ikusi genituela, ez, bandera ezberdinak, lehenxago bai irudi batzuk zuketan ikusten genituen, eta LGTB kolektiboaren banetatik arago ere, ez, baziren beste hainbat aldarri, ez, eta bai somatzen da, gainera atzoko leloetan irakurtzen zen, ez, bestak beste, zaindu ezagun elkar fasismoaren aurka, ez? Eta jan horbada ere maitasun horretatik eta... Hori da, bai, pixka bat, eta garaia haietan, ez, 78an, joan den mendeko 78an, esaten zen imaginación al poder, ez? Edo irudimena eraman dezagun poterera. Pixkatxo bat hildo hortatik. Ni atzo manifestazioan egon ondoren berrindartua joan nintzen etxera. Iruditu zitzaidan ikaragarri polita. Leloen aldetik, oso kontu politak, ezberdinak, batekin gelditu nintzen ni txoratua, zoragarria iruditu zitzaidan, eta zen, que abran las fronteras, queremos más bolleras. Hori iruditzen zait, antologikoa, gogoan gordetzeko betiko. Eta honelako 11, orduan ez dakit, ni behintzat oso ikusten duzuen moduan torri naiz, kontentalai. Hala da, gainera gero bai aipatzea ez, baina justu orain Bilbo turrak hartuko duela, ez, ekitaldi ez, handiez eta abarrak justu ere ez, Bilboko manifestazioan justu, ez, Zurik eta Arrosari ere egiten zioten referentzia ez, nola instituzioek justu LGTB komunitatearen aldarriak merkantilizatu ere egiten dituen, ez da ino erreparatzen diozuen hauei? Ni instituzioen aldetik, LGTBI mugimendua bestea oso ondo iruditzen zait, baina ez kapitalizatzea, ez, edota zuritzea, benetan, ez dakit, esaten, politika, ez dakit, mugimendu horren kontra, edota politika feministak egiten ditugula, eta kapitalizatu hori, gero, ez dakit, zuritzeko, edota, erreibindikazio hori gutxitzeko, ez, hori, egia esan nik esango nuke, instituzionaldetik, mesua hartu behar dutela, politika, nahiko berritzaileak egitea eta martxan, ez dakit, praktikan, egitea, baina gero, ez dakit, badago erreibindikazio bat nahiko antikapitalista dela, ez? Eta, klaro, horretan ja instituzioek ez dira sartzen, ez? Eta saiatzen dira hori pizka bat baretzen eta kritikotasun hori, ez dakit, pizka bat murrizten, ez? Noski, horren kontra, klaro. Baina egia da justizia edo berdintasun sailetik sustatu beharrean, ez? Egingo dituzten ekitaldiak eta abarrak ez turismo sailetik jarri da dirua, eta horrek egia da, ez, balantza jartzen duela, mugitzen duela. Kontu, esan dut, ez da kontu erresa, niretzat behintzat konzeptualki hori, esan dut, bote prontoan, esate duzu, jope, nola bere ganatzen duten, bere alaxe ikuste dute nun dagoen logoa, marka eta dirua, ez? Eta
Esate baterako BBKak atzo, BBKaren web horrian, BBKaren logoak zera hortzadarra zuen. Honelako beste kontu bat, turismo sailetik edo turismo zera arlotik bideratu dutela, esate baterako atzo sartu nintzen Kataluniako egunkari batean ikusteko Estatu Espainiarreko hirietan zer nolako gauzak antolatuak zeuden, zer nolako mobilizazioak antolatuak zeuden, eta Kataluniako egunkari horretan esaten zen Bilbon manifestaziorik ez zegoela. Horrek esan nahi du, prentsa oharra bideratu dutela, baliteke okerra izatea, baina nik holaxe irakurri nuen. Bideratu zuten prentsa oharra, eta prentsa horretan aipatzen zituzten 11 udaletxeak, udalak antolatutako 11 ekimen, baina manifestazio zoragarri horri buruz, eta ja aspaldi datorren manifestazioari buruz, ezertxo ere. Jope, ez, nik uste dut tarteko bidea topatu behar dugula. Esan nahi dut, uste dut instituzioek hartu behar dutela hor dagoen mezua, eta instituzioek izan behar dutela gero eta anitzagoak, eta gero eta hori guztia normalizatu eta onartu eta kontutan izan. Eta enpresen aldetik, den aldetik, niri kasu batzuetan oso polita iruditzen zait. Denda batera sartzea, esate baterako, nik zer dakit, Lisboan baldin banago, ni turista ere banaiz. Lisboara banoa eta ikusten badut taberna batean banderatxoa dutela, nik eskertzen dut, nik alako tokiak bilatzen ditut. Ikusten dudanean banku bat hori duela, urtero eta denbora guztian baldin badu, behar bada nire diru gutxi hori, ez dakit, justun egun horretan, aste horretan. Bakarra batean errebindikatzea eta besteetan ez. Ez dakit. Esaten jaten ez den utzu erdu gorko sola, saldia ez diurrenik izango dutartea beste une ematen alako egieltzeko eskerrik asko Tania eta Miguel, gurekin gaur izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo, Mats naiz eta nire